etorri, gamer ontxira! Gamerauntziak Euskal Bideojoko zaleen elkarteak naiz irratiarentzat egindako irratsaioa. Eroso jarri, hartu agintea eta prestatu abiatzeko. Kaixo guztioi, arratsaldeon, ongi etorri Gamerauntziaren 5. denboraldiko 28. atalera, guztira irratsaioaren 126. atalara iritsi gea. Eta bueno, hemen gaude astelenero bezala, Gamerauntziaren Twitch kanalean, arratzeko 5:00 aurrera, irratsaioa zuzenean grabatzeko. Eta gogoratu beti bezala, naiz irratian, aste artean, gauko 12:00 aurrera izango zuela entzungai irratsaioa. Horrez gain, ez baukazute aukerarik bai zuzenean ikusteko, zuzenean entzuteko, beti izango zute aukera hainbat plataformetan irratsaioa gozatzeko. Bideoa nahi bazute, Peertube, YouTube edo Twitch bertan geratzen da bideoa. Aldiz audioa nahi bazute, iVoox, Spotify, arrosasarean ere egoten gea, eta hainbat plataformetan gaitza euskitzue. Beti izala goratu, Gamerauntzia irratsaio baino gehiago elkarte badala eta komunitate bat, eta horretarako gure web orria daukagula, gamerauntzia.eus, bertan aurkituko dituzutenak analiziak, irratsaioan eta aipatzen ditugun albisteak eta beste hainbat gauza, batean lander jartzen da idazten, baina komunitateko jendeak ere noizean behin igotzen ditu, eta baita ere jokoen itzulpenak, hemen komentatzen ditugunak askotan, eta gauza pila haude horri aldean. Eta bero beti bezala Telegram taldea daukau, bertan Gamerauntzia aurkitzen badazute, sartu zaitezkete, aspektu sozial edo gertuagoko bat da, komunitate guztia dagoena, eta bertan zuen zalantzak edo iritzia partekatu ditzazkizuete. Gaur ere ez daukagu Damian zoritxarrez, baina ni aritzo errezola naiz, eta beti bezala Lander unzueta daukagu, hemen. Kaixo Lander. Hau pare, arratsaldeon. Vale, kuriosa da, aste honetan dela Nintendoren emanaldi handia edo zuzeneko handia, baina aurreko astean jada Nintendo halako zuzeneko bat izan zula, eta albiste bastante etorri ziala, ez? Bai, kurioso da, azken finean, komentetan gendun, ez? Ez dagoela albiste askorik, azken egunotan, nahiko triste bili gara, bai okidoguz, berriren bat edo beste jarratzeko moduko dana, joku barrizek eta, baina falta jakusen alako iragarpen edo albiste potoloak. Eta, karo, danok egon gara zain, Nintendo etxiko, apirilaren 2 Switch bizen aurkezpenan dire, baina uste kabie, beste direkt bat ekarri dozku, Egiz da, entzuten gedule sare solatan, askok espero biela, olako liker eta insider handizenak aipatzen bien, martxoan beste direkt bat egon gozala, eta baina, alan da ben ikustetan hori arrapeskule uste kabien, eta oso posgarriz izen da, orokorrien. Orduen, nik uste dut merezi da bela, iragarri da bezan joku horrek errepasatuz asti, ia zer akutsi da ben. Nintendoren albistekin hasiko da, baina bero dauzkagu beste albiste batzuk, Ubisoften ingurukoak, euskarateko joko berri batenak, eta ero albiste txiki batzuk. Beraz, Lander, ondo irutzen bazaizu albistekin hasten gea? Perfecto. Aurrak areta. Albistea! Atal honetan, bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu. Aipatu dugu moduen, Nintendok Direct barribet bota ban, pasadan hastien. Esan izen inungo Direct Mini edo Indie World, esalakorik, Nintendo Switcheri zuzendutako Direct Antibet prestebi noingoan, ordu erdiko iraupenagaz, joku pila erakutsitzea. Eta aipatu dugun, ustekako oso politzen zala danontzat, azken finean, bitxu Switchek zenbat urte deko zen, 2017ko martxoaren 3 estren esan kontsoli eberez, historiako kontsolarik salduena izeteko bidien dau, eiako askori falte, hainbat dider aipatu dugun moduen. Eta, klaro, ganera Switch bize izango dalez, retro batera garri ze aurreko kontsoliagaz, espero dugu egotie hainbat bideojoku belaunaldi artekoak izango dizenak, Switch batien zein Switch bizen funtzionatuko dabenak, eta orduen, hori agurtzeko eta aldi berien esateko, egon dino badekogu zer erakutsi Switchentzat,
hori, ordu erdiko direkt potolo bat erakutsi bien, egize da, igual ez talagon danontzako jokurik, baina bai egon direk, oso interesgarrizek eta ganera ezustekoak baitxe, orain artien ezagutzen eskendu zen bideo-jokuek. Izarra, zalantzari parik, ja ezagutzen genduen bat izan zen, Metroid Prime 4 Beyond barriro ikusteko aukeri eduki dugu, oinkoan, purbet, jokagarretasunen, ondino gehiago sakonduz, jokuekarko da bezan, gauza berrizek erakutsitze. Azteko da behin, biziteko dugun planetie erakutsi dozkue, Biuros deitzen dan alako planeta astralurta, esango dugu nahiko tipikoaz, Metroid Prime sagan txagientzat, paraje naturalakaz, ikusten da horrez, alako ondakinek beste antziniko zibilizazio batenak, orokorrien Retro Studiosek GameCube-erako eta Wii-erako kaleratu biesan Prime Trilogy zen estetika hori manten dute, egiz esan, gaur egongo grafikotara aldatute. Baina, ez dugu ikusten ez, aldaketa handirik, baina hori apurbet Prime-en saliok espero gendune, lehen pertsonako Metroidvania baten aurrin gauz, nun ibilko garen tirioketetan parte hartzen, etxaizen kontra, baina batez be, planeta hau esploratzen, puzzle gainditzen, eta azken finen, lortzen dugu zen abilezi horrekaz, edo hobekuntza barrizekaz, mapie ondino gehiago zabaltzen, eta leku gehiagotara iristen. Geuza bat, bai epatu bien, izango dana antzadanez, betxet, Metroid Prime 4 mekanika nagusize, eta alako botere psikikoak edo telekinetikoak izango zirenak. Antzadanez, txoso estralurtarran antzeko beste zibilizazio bat ezagutuko dugu, zibilizazio aurreratu bet, eta aurren kasuen, Samuseri emongo dutxina da, hori, botere psikiko hauek, kaskoan, alako harri more moduko bat agertzen jako Samuseri, eta bisori eta trajeko argizek aldatutxeako morera. Eta berez, izango da baita, alde batetik, borrokatarako bideratuko dugu zen botere psikikoak, ikusten da momentu baten, bere kainoiegaz tiro itzen da bela, eta tiro hori kontroletako gidatzeko aukeri irabazten da bela Samusek, hainbat etxai aldi berien kabatzeko edo gainditzeko boteri lortute. Baina geroz lanez, puzzle gainditzeko balizoko izango dozku botere honek, botere psikiko honek. Adibidez ikusten da, urrunera tiek zabaltzen da bilela, edo bestelako ekintzak eitzen, ez? Orduen, aldi batetik oso botere, oinarrizko boterik dizela moten dugu ez da ezer burua portuko dozkune, baina bestalde be, Metroid Prime-entzako oso aproposak dizen botere batzu dire, eta segurunik abenturan aurrera inala eta gauza barrizek lortzen goazela, gauzie komplikingo da, ez da? Horregaz ez da inungo zalantzarik. Bai, aritzen. Ez zaten ikual, podere psikiko jena adibidez esan desuna proiektila kontrolatzen eta zeurazki ulertzen estikakin egingo dela. Adibidez, zeana, eskuakin edo telekinezikin gauza mugitzen dula eta hori imaginatzet egin dezakela igual pantalla taktila aprobetxatu ze alako mugimendu giratori o boro egiten du. Gogora gartzen dugu, Wiiko Metroid Prime 3, bazkenien nuntxuk egaz eta ez Wiimote egaz borre itziken duzela enbat ekintza egiz esan. Eta igual bai, taktile egaz ozer eukipe pantalla egaz zehozer egon leke, baina suposatxet azken finien ja switche. Naiz eta gimik horrek eukin, ez? Pantalla taktilei birri doa, joikonak askatzeko aukera horrek. Eta ero baina telebista konektatu eta bat maukazu taktilera ez dizulat telebista hortuko horre arrazoi. Hori da, azken horretara mugatute dauz Nintendokoak eta seguruenik, igualako dala erabilizu finuzko moduen, baina suposatxot mando arruntegaz be, ez da lagongo inungo stoporik hori hitzeko, ez da. Baina bai, orokorrien bat dinotena, nahiko botere oinarrizkoak esango dugu, gero beste botere mitiko batzuk, egalmen mitiko batzuk bagartu dire, Samusenak, morfbola, olako esfera baten bilakatzeko aukerie ikusi gendule eurreko trailerretan, eskaneo bizorie behaget bueltan da, gure ingurune dana eskanietako, da hortik puzzle gainditzeko, edo mundueri buruzko informazioa lortzeko. Orduan orokorrien, ez dago emoten aldaketa handizekaz datorrenik, Metroid Prime 4 hau, baina ez dut uste bez, inok eskatzen manik. Danok gure gendun eurreko abenturan jarraipen fidel bat, eta itxura batin hori lortzen da bez, baina tal grafiko nahiko ikusgarriz egaz, egiz esan Switch izeteko oso itxurana deko, Metroid Prime 4 honek. Ganera, jantzi barri zebe ikusi zen dugu trailerran azkenengo momentuen, alako
jantzi gorri eta baltza, bai, oso estilizatue, nahiko desberdine, otxute gauzenerako. Eta tamalez, ondinoko ez dugu ezagutzen argitaratze datarik, 2025 kaleratzeko asmoagaz jarraitzen dabe, baina ez dabe zerraipatu. Eta, bueno, zelan ez, Switch originalekerako direkta izan dalez, ez dabe zerraipatu Switch bizena, ez? Ez dakigu grafiko honek erakutsi da bezenak Switch bikoat izen, edo Switch bizen, ba, igual, 60 FPS-eko tasan funtzineko da ben, ez dakigu galakorik, ez? Igual, etxiko direktorretan jakingo dugu, baina momentuz, ba, Metroid Prime 4 Beyondonek oso txurona, Switcheria gurtzeko jokua proposa moten dugu, hainbat urtez, espero gendun bideo joku beti zen da, ze okerrez panabilen berez, oin 7 urte, iragarri bien eiru baten, bakarrik logo erakutsitze, eta hori, ba, ibilbidea bukatzeko oso proposa bintzet. Bai. Bueno, aspaldian beti aipatzen zenun Metroid Primea, eta bueno, azkenean hemen daukazute, ikusgarri. Zaleo pentsatzen guztoran gozeatela, eta esan duzun bezala. Eta aurreko batean Telegram taldean komentatzen genuen bezala. Normala jolasak orain asko Nintendo gateatzen ditunak intergenerazionalak izatea, ze 150 milioi pertsonako publiko merkatua daukazu. Hortaz, hori ezin dezu beste alde batera behiratu. Hortaz, zeurazki jolas gehienak izango dira hori intergenerazionalak, Switch bian, ba, bueno, esan esan bezala, ba, 60 fotograma segunduko, edo batzutan igual tekstura haueak ekuiko dituzte, edo beste zabarra batzu, pero ez diana revoluziorik izango bentsat intergenerazionalak diana. Eta nahi izateate oso bajo entzuten diatela, baina ez dakit. Lehen Landerrek esaten zinaltu entzuten nula, baina saiatuko nez konpontzen. Baina, bueno, Lander, jolas bat itxura oso hona daukana, eta hurrengoa haina hona ez daukana, ez? Bueno, bai, Metroid Prime 4 da, 2025erako espero genduen Switcherako jokutako bat, eta beste bat Pokemon Legends Z da izango zen, ezta? Z, Legends Arseusen jarraipena izango zana berez. Eta, bueno, trailer barriz erakutsi dozkuen Nintendokoak eta Pokemon Kompanikoak. Ba, pizkat gehiago sakonduz ikusko dugune joku honetan. Barriro iriko mekanikak edo inguruniek aurkeztu dozku ez, oingo honetan, ba, gehiago erakutsi zelan egongo dizen Pokemon basati zentzako gure batzuk, zelan ibilko garen, ba, hauetan Pokemonak arrapetan, edo euren kontra, ez, basati zen kontra borrokan eitzen. Eta gizizan nahiko gauza bitxizea berez, eta igual zutin jozun horregatxik ez, ez teko lauren itxura hona, bazelan hartazten dizen hiribarruko ingurunietan, bueno, urten bierrin ez. Iria oso pobrea da. Bai, eta bai. Batzutan baude olako kamera ireki, enfoke batzuk iria urrunean eta ikusten dela, eta ezain urrunean, baina ezki iria utzutza dago. Eta abentura, ulertzera ematen danez, hiri barruan izango da, abentura osoa. Hortaz, bai. Ez dakit, momentu batzutan, justu orantxe animazioa ikusten ari geana, alako Pokemon salvaje daude zona delimitatu batuan, herrian, parke bat izan daitekena aulako bat, eta horra sartzen da, nahi momentuetan goratu dit, hainbat, esango dut, mugikorreko jolasek ukitzen dituzten animazioak eta grafikoak diala jolas honenak, hortaz. Ez nago oso ziur Nintendo eta batipat Game Freak egiten ari den, baina ez dakit nik. Bale, Switch zaharrerako da, baina Switch zaharrerako ja kalitate grafiko honekin ja 3 jokoen dituzu. Hau, ZA, eta ero Legend Arceus, eta bestea zein zan, azkenengo Pokemona zein zan, Lander? Lander ez dugu entzuten, Zaitu entzuten, Lander. Ez, oraindik ez zaitu entzuten. Bale, Landerrek mikrofonoa konprobatzen du bitartean. Ba, bueno, esatea itzena Nintendo, Pokemon Company ulergarria da Nintendo Switcherako bate behar badute zaharreako revoluzio handi bat izin dela on grafikoki eta baino nahi batipa preokupatzen hauna da justu aurreko jolasa ikusita Metroid Prime 4 ze kalitate grafiko daukan gero una etortzen zea eta kriston bajona zua dago. Ez dakit Lander zuk nola ikusten dezun. Ez zaitu entzuten oa hendik,
Ba, bueno, zaten Lander mikrofonan, soluzionatzen duen bitartean, ba, ez dakit, oso arraroa da Nintendore, bueno, Pokemon Company-na bakigu azkenean nola da, baino, bueno, dagona da eta gauza gutxin lezke. Segundu batean, zengo dut, Lander, renizatuz, web horriak kargatuko eta ero moztu zati hau, favorez. A ber, oin? Orain bai. Oin bai, venga. Bale, ba, amendik aurrera jarraitzen dugu. Vale. Rhythm Heavenekin segitu zu iguala. Bai, igual nahi baduzuna aipatzen dugu galan dabe, zera, Pokemoneko Vale. kontuek. Bai, nitzako grafikoki akatze edo arazo handiz edekoz, aipatu duzun dana gaitzik, eta gero ia benetan errendimendu aldetik eta zelan da bien, Baina, hori baino gehiago, jokuek berak ez tozte askorik erakartzen, igual hori atxarrena. Ez du ezer berririk aurkezten. Ez, eta egitze dadeko zela hori, Pokemona kokatzeko edo AOE eraso batzukaz eta apuru etor jokatu gure izan dabe, jokagarretasune pizkat aldatzeko helburu horregaz. Baina, adibidez, hau aurkeztu daben mekanika edo ez dakiz lan barez lan ditzu. Zetatik Alda gara zuzula. rangoana. Bai, hori baino gehiago horratzen dauzuna aldo zuzela eraso beste entrenatzaile batzuk zure kabuz, Ja. horreta bizela kaletik eskutuen eta de repente zure Pokemonagaz beste bateri eraso etxitzazu eta apurut bitxize da ez, eta ulertzeot Pokemonen borroka zikera horrek apurut dinamizatzeko bideo dela, baina aldi berien hau ez da alako JRPG ez dakit violento bat uste burure, baina ez violento baizik eta beste entrenatzaile batzen horka zabizetzen eta nahiko bitxizia iruditzeate. Bai, joko zikina pixat egiten naizeala. Bai, hori eta Pokemon eta Nintendo dizenerako nahiko bitxizetziate, Gero igual guai dauela eta jokuen boten dabela, baina ez dakitze, jate askorik erakartzen berez. Eta gero dinozuna, irize azkenien nahiko utxe da, dana irizen izetie. Gero seguru zabalduko da gehiago eta gongo dizela kokaleko desberdinek eta... Baina justo mundu irekiko Pokemon baten eta niri buru atostena da Breath of the Wild izango dugu, ez? Basoak, esploretako, mendizek, ez? Ez hiri baten sartun degon eta alako parketxu baten, hori bai, baina hori baino gehiago espero dut Pokemon batea gaitzik. Batez horren beste denpora dore ginien, barririk kaleratu barik. Eta gainera, ezke, hirian kontzeptuakin da nahi burua etortzen zaitena, nola sartzen duzu hiri baten barruan Pokemon legendario bat. Edo Pokemon erraldoia diana, Gyarados bat adibidez, edo Dragonite bat. Nun kokatzen duzu ulertu ezaket, herriko parkean arma batzuk edo Meowth bat, katua edo txakurre bat egotea. Ez daki, Pokemon legendarioak eta herri barruan nun kokatzen dituzu. Ez daki, kontzeptu oso arraroa idutzen zait, ikusi harkoa, beldurra mateitena da, izango bazan jolas hau, Pokemon handi bat egiten nahi dira, eta bitarteko zerbait egiten nahi diana, esan dezakezu, baina ezke Pokemon handia bezala saltzen nahi dira, hortaz... berez dau Legends azpizaga horren barruen, baina aldi berien Pokemon nagusi moduen saldu gure dabe, eta, klaro, barrero bolteta lehengora, mundu irekizen kontuetan, ikustot Arceusen gehizien erakartzen dozkune hori zala, mundu irekizen kontuna, eta ez du lertzen zeba hartu daben dalarogei... Bai, ez da, baina, hasik erabaten espero gendun irekizizeti, eta hori izan, erakargarrezina da notzat. Eta hain dabe, justo kontrakoa, eta egiz izan, ez dut askorik ulertzen. Hemen norbaitek badino, mekanikoki hori ez da, beste entrenatzaileri erasotzienak eta zentsu edekola, salako puzzlik eta gotzezela beste joku batzutan entrenatzaile saizteko, baina beti borrokatu nahi zendule euren kontra, maila zigotzeko, dana dalako hori egiz da ez, eta beti gero altzen zinenerako gimnasio batea edo, azken finen, borrokak salto inezkero, edo saiztu ezkero, kaka jaten zenduen eta galdungo zenduen baila, bai. Baina ez dakiz, hori baino gehiago dinot kutsu ez, dekona... Eta lorean... Bestiek arrapetiena. Lorean, Pokemonen unibertsuan beti izan da borroka bat, entrenatzaile batei begietara behitzen diozu, eta
erretatu iten dizula. Eta orain derrepente Bai. atzetik jun eta atakatzea, ez da hit, kuriosoa. Berbarekin barik harinau. Hoi da. Igual izango da lako torneo moduko, txapelketa moduko bat nun, ja adostute dauen hau dana, bai, Ja, seguru olako soziar izango dela, bai, ez dakit. Bitzizitxeate besterik barik. Kasu honetan be, Pokemon Legends ZA, 2025erako barriro espero gendu, esan bien baietz, eta direkto honetan barriro berretzi dabe, asmo hori. Baina urte bukaerarako kaleratuko dabela zehaztu dabe, ondino egun esan barik. Ba, bueno. Eta aurrera goaz, beste iragarpen handizetako bategaz, Tomodachi Lifeen joku barrize jasoko dugu, Switcherako, Living the Dream deitzuko da, eta, igual da harrigarrizena, ez dela aurten kaleratuko, 2026erako Switcherako kaleratuko dabe. Tomodachi Life espadozu ezagutzen, da The Simsen beste klon bat, egiz izan, olako antzeko rollo hartunde. Kasu honetan, Nintendon mi pertsonaizek, honek sortzen dugu zen monigote honekaz, alako hausogune bat edo prestetako. Kasu honetan, olako irla batera bidaiatuko dugu, egiz izan, irlien kontu egaz, trailerraz izan momentuen, ikustetanok espero gondule Animal Crossing barriz izala. Ezkitxura hori hau gafixka. Grafikoki da oso antzekoa da ganera, gero bai, gozat ezberdintzen doaz eta, baina lehengo plano hori, ondartzakoa, eta justo mi batek euskarra bota hartien izan duen petxetan, hau Animal Crossing da, eta listo, ez? Baina egize da, Tomodachi Lifek berez 2014 urtien, igual espazen baloraziorik onena jaso, esan jokurik onena izen, baina bere armadatxo eukiban atzetik saliena, jente askori nahikotxu guztiakon, zeolako, The Sims moduko bada, igual ez horren beste familiak kudeatzekoa, baizik eta esperientziak edo harreman soroak proposatzen deusenak, pila bizilek ez jokuen. Eta kasu honetan, eurrekoan behuztotan zelain apurruetan metxakaz eta, baina Living the Dream azpititulu horren atzien dau, beste pertsonaizek hasta usokidikaz, ametsak partekatzeko mekanika bat, hor ikusten da olako mierraldoiek agartzen dizela momentu baten, eta alako kontuek. Bantza denez hortik joko dabe, bestelako mekanika berezi batzuk sortzerakoan. Jentik nahiko ondo hartu dabela moten deu, baina aran dabe, trailer oso motz, oso labur bet, jasko dugu, apur bet, irlie bera ezagutxera monda eta harremanan muñera kutsitze. Baina, printzipioz, horize 2026erako dator, urrun geratzen da, eta suposten dugu, Switcherako eta Switch birako beste bertzino hobetu edo tanalako bat ukiko dabela. Online aspektua izango du, agian horte euki dezake tirada pixka... Bai. Hori da apurbeteko ez? Dala Tomodachi Life lagunen arteko bizitza hori. Eta peintzet, 3DSeko kasuen Street Pass erabiltzen ban, kaletik aurkitzen duzen beste 3DSeko erabiltzaileekaz, misek partekatzeko edo beste mondure eruteko, dalako gozatzuk erabiltzen bazen. Suposatzen dut, Switcheko bertzio honek igual ez Street Passegaz, baina beste sosegaz bai funtzioneko dabela, Nintendo Switch Online, arpidetxigaz badan sortzeko hausogune hori beste mi batzukaz. 2026 arte, hau bai argi dago, seguruenik kontsola berria ja merkatuan dagoela aterako dutela, bietarako balio izango du. Azken finean ez da jolaz bat optatzen duena grafiko edo teknikoki aparta izatera, bizik eta gehiago esperientzia bat izkentzera, beraz, adez joku honek zentzua dauka Switch bia eta gero agertzen. Hori da, eta gauza bera paseko da beste iragarpen bategaz. Rhythm Heaven Groove, erakutsi gabe, berez igual guk ezagutzen dugu Rhythm Paradise moduen, Nintendo DS-eko oso joku mitikoa izan zana. Eta, atal barrize jasoko du Switcherako, baina ohiko mekanikak edo mantendut, azken finean erritmo joku beda, oingo honetan emoten dugu, ez tabela Switchen baipatu dugu zen gimmick edo ezaugarri berezi horrek erabiliko kontroletarako, besteri barik mandoan botoiekaz funtzioneko dabela ikusileik epidizotan. Ze, DS-erakora jolastu duzu neok, jaingo duzu moduen, estiluze eta aukipien pantai erabiltzen ban, horregaz mini-joku desberdinek proposatzeko. Baina hori, humorie, estilo grafikoa eta dana mantendu ditzen da, de hecho, trailerraz izan momentuen, eta honi oskin du jakin ze joku dan, ja soinu egaitzi bakarrik argi egon zen, Rhythm Heaven edo Paradise baten aurrien gauzela. Eta horrek honek be oso harrera nauki deu, barriro oso joku txikitzu da, igual ez da mundu guztizeri bideratutako joku bet, baina originalak
kriston arrakasti eduki bien, bai desien, zein 3 desien. Eta, desde luego, jente askok gogo handiz hartuko daben bideojoku izango da. Baina, barriro, 2026-erako doa, espero dugu Switch originalien eta Switch birako beste bertsio bat egotie, edo bentset retro batera garretasunegaz arrazori bari funtzionetie. Baina berez, oso txurona eta gogo asko honetan ibiltzeko. Bai, gogoratzen naiz Nintendo DS-ean, izan nuenean. Jolas honetan etxean ibiltzen ginean, eta oso divertiarra da, simplea da, baina ezke bere zea hori dauka, ritmoa jarraitzeakin eta divertigarria egiten da azken finean. Eta, ondo irutzen zait. Egia da, pantalla taktilan kentzea hori, mandoakin ondo geratu daitekela, botoia sakatuz. Ez dakitena da, ze Nintendo DS-koan ibil nintzen eta netzegoen, baina oraingoa badaukan ondo litzakelako multijokalari onlinekoaz gain lokala izatea, ze azken finean bi joikon izanik, igual pantalla berdinean bi pertsonak ibili aldi erelako eta alako pikeak eta sortzeko. Ez dakit hori karreko duten edo jada ekartzen duten? Ez dut uste baiezatu da nire dakitzela, baina espero dut baietz azken finean Rhythm Heaven erritmo joku da, baina festa joku moduen errez batien salduleik, Mario Partin estilora do. Eta hori ganera botoiek erabiltzi ez gain, espero dut egotie mini joku zehatz batzuk, giroskopia edo bestelako saugarrezek erabiltzen da beznak. Mario Partikin daben moduen, Mario Partin berez jokatu eskero pro mandoagaz edo saugarri berezitik estekon mandoren bategaz, mini jokuek mugatu itzen dire, horretara bakarrik. Baina gero erabili eskero joikonak eta bestelako gauza batzuk aldozu mini jokutan eta ibiltzeko aukera izkatzen dutxu, eta hor badauz guza interesgarri batzuk. Orden ondo gongo zan Rhythm Heaven honetan guza bera paseti ez. Bai, guzti izaduz. Hau ja atzin izten dugu, eta justo kontrako aldera joten dugu, ze Marvelek, igual aritzen ez du horren beste intereseko, baina niri niretzako iragarpenik politzenetako bat izan zen, beat 'em up barreze jasoko daube Marvelen superheroiek, kasu honetan Cosmic Invasion izenagaz. Eta batez interesan duzte, atzien dauen estudizioa, Tribute Games izango da barriro, aurretik Ninja Dortokan Shredder's Revenge kaleratu bien estudizio berbera, Dotenbo argitaletxegaz barriro batu da. Egiz izan, Ninja Dortokak arkade beat 'em up jokuen arloan testu inguru oso sendoa aukitzen bien moduen, Marvelen superheroiek bepadekie. Aspaldi X-Menen edo Avengersen eta beste bat superheroin balako beat 'em up jokuk ikusten gendu zen. Eta aspaldiko partez, hain gerra hartzen hasi dalez barriro genero hau, ikusi dugu Power Rangerran jokuek, Ninja Dortokanak eta beste bat alako klasiko. Nahiko joku txukune ditzen da bezala, moten dugu, olako bidimentzioetako atal estetiko gaz, baina oso landu, pixel art, oso koloretsu, oso politxegaz, eta, zelan ez, Marveleko protagonistakaz, guztire 15 superheroi kontroleko duguzela aipatzen da prentza hogarrien, traileren ez da bezdanak erakutsi, baina alan dabe, Spider-Man, Otsokume, Venom, Ekaitz, Captain America, eta, zelan ez, hainbat, eroi ezagun egongo dire, espero dugu Iron Man edo Hulk eta alakoak agertzi, baina momentuz nahiko plantel, nahiko pertsonaia sorta politze eratu dabe. Eta, azken finean, beat 'em up bat da, orduen, ni osoan kontra, dozenaka etxain kontra bilko gara borrokan, bakotxan abilezi berezizek eta mugimenduek erabilitze, etxain nagusizek Marvelen unibertsoko beste pilau batzuk izango dira. Egiz izanik gaizto nagusiz ez dut ezagutzen, baina tinoenez Fantastic Fourregaz, edo lau izugarrizekaz lotut egoten da, orduen seguru honek ikusko duguzela. Baina honen azken finien joku honetan kooperatiboa, edo mutu jokalari izten da, eta lau lagunek elkarregaz jokatzeko aukeri egongo dela aipatu dabe Tribute Gamesetik. Ninja Dortokan jokuek alde honetan ezaugarri oso politzik ukitzen bazen, lokalien jolasteko tokiko mutu jokalari ukitzen ban, baina aldi berien online ezaugarri nahiko txukunekaz funtzionetan ban, adibidez, taldiek sautzeko aukeri egotezan, edo ja behin mapa edo maila baten gehitzeko aukeri ukitzen duen, beste talde batera, talako guzatxuek, eta gizizan, arrezu izten ez, nik behintzet beat 'em up batzutan eneman eukin ikusitxalako funtzionalitaterik, eta, desde luego, ikusitzezalako ibilbideekien, Dotemuk argitaletxe moduen hainbat beat 'em up handik alertu da bezala, oingitzi ipatzen genduen,
ja, nasko garatzen izenagaz, baina alako roguelike estiloko beste bitemape bat garatzen da bizela, Streets of Rage lauko garatzaileekaz, Ninja Dortokana be, itxela izan niretzat, osake gogo handi sartze dute Marvel Cosmic Invasion hau. Berez, 2025erako etorko dala, ondino dati ez dugu ezagutzen, baina behintzet plataforma bai, kontsolanatan, Nintendo, PlayStationen eta Xboxen, zein PC-en jasko dugu. Ba, zan ez zumezela, joko beat'em-up, retro, gaina aspektu horrekin, pixel artakin eta neko ondo da hona, itxura hona dauka, alde hortatik gustatzen zaizuena genero hau, ba ondo, eta gainera Marvelen unibertsu hori, azken aldian, bueno, ezaten joan modan dagoena, baina Marvel beti dago modan, baina bueno bai, exitua izaten nahi da Marvel zeakin, Rivals da ez, Lander? Bai, hori da. Bai, Rebels, eta bueno, orain Marvel Cosmic Invasion, beste genero baten, baina bueno, itxura hona daukana. Eta joko mitiko, oso mitiko bat baita ere, ez, erakutsi zuten? Bai, azagutzen genduen Dragon Questen joku originalan remakeek edo berregitik egongo zirela, Dragon Quest 3 HD bide remake igez estrenesan oso balorazio ona jasota, eta bat gehi bi bildumien lehengo jokarretasun bidizoa ikusi genduen Nintendo Direct honetan. Ez da baino gozustekorik, eurreko 3. Berregitien moduko remake batzun aurrin gauz, hori ez, bidimentzinoko sprite landuek deki izan pertsonaizek eta arerioak ikusko duguz, baina aldi berien, 3D inguruniek edo bentsete eraikinek eta alakoak agertzen dire bideojokuen zier. Oso itxura politxedeko, ganera, hori betikoa ez, joku oso mitikoak dire, ja burbet, Japonia erantzaken dute astute geratu dizenak, ze Dragon Questek beste hainbat eta hainbat ataldekoz moderno hauek, nahiz eta jokarretasun estan askorik aldatu, eta errez hauek jolasteko, orokorrian. Orduen asko eskartuko da, lehenengo bizek eukitzie, ganera lehenengo 3 alako trilogitxu bet osatzen dabe, berez 3. Prekuela moduko bat zan euroko bizena, bertako heroi baten kondairie kontatzen zan. Eta oso txura politzen, nire bentzet pilorak hartzen duzte, ondino 3. jolastuen behar dut, baina gogo asko dekutzatez. Eta, bueno, Dragon Quest bat eta 2 HD bide remake honek esteko argitaratze datarik zehaztute, aurten ikusteko asmoa dau, baina eurreko pasasa moduen PlayStationerako, Xboxerako, Switcherako eta PC-erako ikusko dugu. Bai, barri izan zuen bezala jolas ultramitikoa da, bat eta 2 gainera, ez daitena, Landerra, nontzatuta zegoen, ez trailerra ikusita gogo sonatzen dit itzegin genula noiz, bait, honeatik. Bai, bere zein biena zan, 3. marketing kampaina gazi bizirenien, amaieran agertzen zan, bat eta 2 bildumiek kaleratuko biela, baina azken duen ez dugukin ikusitze gameplay irudirik ez ez. Vale, behira. Dragon Quest, zan da bezala jolas ultramitikoa JRPG-etan, eta bueno, guztoko ez duten antzat, eukiko zute bat eta 2 HD-an, eta artistikoki bastante ondo utzi dutela irutu zein nahi behintzat. Beraz, bai, nire asko guztiate. Historia aldetik eta jolasona da, beraz. Gozatu zakezute, baita Switch zaharra berria ez daukezuten aukere. Hori, eta Akira Toriyamari omentzeko, ez? Dragon sortzaileri, bertan Dragon Questen beti bizen dela monstruoak eta diseinatzen da sortzen, nahiko aukera politxe da ganera. Holan, azkar-azkarra aipatzearen beste joku, iragarpen gehiago egon ziren ez, Nintendo Directien, ez dugu guztanak ikarriko, ze bestela saioa oneri buruz bertan emango dugu, baina bat joku interesgarri egon ziren bai, alde batetik patapon bueltan da, ez dakitzaritz ezagutzen duzu, inoz ibilizaren PSP-ko jokuetan. Uste batz, ibili nitzala PSP-an, de hecho. Baina... buelteko dire, bai. Buelteko dire, patapon bat gehi 2 replay remasterakaz, kontsola nagusi guztizetarako eta PC-erako. Uztaiak 11an estreneko da, eta ez padozun ezagutzen patapon da lako erritmo joku bet bebai. Nun gidatu behar dugun olako armada tribal moduko bat, komandoak, botoien serie baten bidez agintzen, adibidez erasotzeko komando bat sartu beharko dugu, erritmoa jarraitxuten musikiena, gelditzeko beste bat, alako guzetxu dekoz, ez? Eta dire, PSP-ko joku oso maitatuek, ganera untxe justo, euren beste estudizio baten izenpien antzeko jokuet garatzen dabil, osake momentu aproposa da patapon berabe bueltetako, eta ia, ni betxete gogotxu dekotzatez,
PSPien, bai, emuletako sorreza da, eta baina beti posgarri ikustie gaur egungo kontsolatara moldatute eta ezaugarri barrezekaz. Bai, eta bueno, jolas bat nahi ikuste ondo enkajatzen dula Switcha da bezalako eramangarri batetan, ez? Bai, zalantzari parik. Hau, edo nun jokatzeko da eta tita baten partida motxa botatekoa. Oso aproposa da bai urrengo jokue, Monument Valley 3. Nik egiz izan nene bala jakin bez irugarna dagoenik, baina bai, berez Netflixen arpidetza barruen egon da oinartien igestik, Android eta iOS gaiu mugikortarako. Baina, bueno, Nintendo Directan ezagutu dugu kontsola guztiztara zein PC-era atorko dela, uda honetan. Eta segurenik ezagutuko duzu Monument Valley, bat eta bi oso joku sarituek dire, berez mugikorratarako estrene ziren, gero PC-ko bertsioak egon dire bai, eta orain lehenengoak eta bigarrenak kontsolatarako portak jasoko da bezala iragarri dabe. Eta bueno, apuru eta olako ikuspegi isometrikoagaz eta puzzliekaz jokatzen daben joku oso eder bat, grafikoki simpli baina aldi berien benetan politxe da ikustekoa. Eta, bueno, bertako puzzlik orokorri nahiko simpliek izan arren, egiz izan euren jokutsu dekie, gero sekretu asko eta dekiez, orduen hau be ospatzeko, jasoko dugule kontsola danatan eta PC-en, eta baitxe joku originalak Switcherako eta PlayStationerako helduko dizela. Kuriosoa, nioz pentsatzen inoiz, mugikorreko olako jolas bat pasatuko zanik exito izatea eta kontsoletako baten aurkeztera, baina, bueno, egia da jolas oso ona dela, estetikoki oso polita da, eta puzzleakin eta nahiko ondo daun jolasa da, beraz, pozgarria, hau plataforma gehiagotara saltu izan da. Bai, eta, bueno, egiz izan, aurrein birko dutxien Netflixen arpidetza horreriz, azkenin oso horreza da, hortik jokatzi, askok dekien arpidetza bada, eta ja jokuek horregaz batera datoz. Orduan, bueno, horre erronkatxu bet badeki, plataforma nagusizetara kartzerakoan, baina ia, interesgarri izango da ikusti eslan funtzionetan dutxien. Beste joku nahiko interesgarri bet, nik berez, askotan ezagotez, persona sagien salien azela, Shin Megami Tensei dekogu personan atzien, berez hori da saga nagusize izango zana, baina bere inguruen beste hainbat joku edo spin-off dekoz. Hortik ezagunenetarikoa Raido deitzen dan Shin Megami Tensei edo Devil Summoner azpisaga barrukoa da. Eta horren lehenengo jokue birmasterizatuta ikusko dugu kontsolara guztizetan zein PC-en. Raido Remastered, The Mystery of the Soulless Army deitzen da, berez PlayStation bizen kaleratu zen RPG bat da. Eta, bueno, remastera dinoie, baina ize remake edala be esan lehike, ze berez joku originalak borrokak eta inguruniek olako ingurune pre-renderizatutan eukitzen bazen, Resident Evil zarra moduen, eta Silent Hill eta alakoak ez. Bueno, Silent Hill justo ez, baina Dino Crisis eta alako hainbat joku moduen. Eta bingo honetan remakerako edo remastererako emoten dugu horredanak 3D aurkeztuko da bezala. Baina bestela da, apurbet, Shin Megami Tensei eta personan agertzen dizen deabruek eta monstruoak eta mitologize hartunde sortzen damen alako RPG bat, nun Japoniako aurreko mendeko girotxiegaz, soua erako girotxe bategaz, babilko gara, borroketan parte hartzen, gure monstruoak harrapatzen edo sortzen, baina aldi berien gu geube borroketan parte hartzen ibilko gara, gure erasoakaz, olako ingurune txikizetan mugitute. Eta, bueno, orokorrien, joku honegatik entzun dedeko eta hainbat mekanika deko zela nahiko gogorra dezena gaur egun, eta ez tala igual aproposena, baina antzadanez, remaster honegaz apuroet horrek zuzentzeko eta asmoa dau, Atlusen aldetik, eta Segan aldetik, osak jarraitzen berko da. Ekainak emeretzi zen estrenetan da, ipatu dugu moduen, kontsolatan eta PC-en. Ondo. Eta bukatzeko, lan azkarraskarren Gradius, dala Konamin shoot 'em up mitikoatako bat, horren Origins bildumi aurkeztu dabe, kontsola nagusitarako eta PC-erako barriro. Abuztuak 7 estreneko da, okerrezpana bilen 6 bideojoku bildute. Ametik txatien norbait dabil, osake seguru berak zetasun gehiago mongozkuzla badakit shoot 'em upan sali dela. Baina orokorren oso txurona, ganera barriro, Konami ikusten dugu joku sarrak berreskuratzen eta apurbet zaintzen, osako hori danok eskertzen dugun zer da. Eta shoot 'em upan salientzat, seguru nau opari ederra dela, ze irakurreten adatxik hor badau beste ustekabekoren bat edo beste, Salamander Riru eta alakoak epatzen dabe, berez dizela jokuek ez dakitxona aldu dizen, edo galdute geratu dizenak, edo alako zozer, osak jarraitu inberko da. Betxe, norbait posideko gutxatien, osak jarraitu biherreko bildu matxu bet.
Baina, bueno, jokuek baino gehiago erakutsi biezan Nintendo Direct honetan, eta gauzatxu bet, bai ala bai, aipatzeko da, Switch kontsolak kartutxo digitalan zerbitzue jasoko dabela aipatu dabe Nintendotik, ba, familizegaz bideojokuek partekatzie albidetuz. Berez, funtzionamendu da, inoz aipatu dugun Steam Familiesen antxeko zeozer, baina zelan ez Nintendoen aldetik etorritze, ba, gauza berezi edo oztopo mugak teko zela aipatu behar da. Hori, funtzionamendu simpli da, ez da igual horren ulerterraza, orduen azaltzen saietuko gara. Zer da kontue, erabiltzaileek egindako edozein erosketa digital, ba, Switch bati esleituko zaio kartutxo digital izenpien. Osa, oinartien moduen, ez? Erosten genuen joku bet digitalki, eta ba, hori, produktu hori digitalki ukitzen genuen gure kontuen, ez? Azkenin ideia berbera da, baina honetan kartutxo digital izena jartzen jakie. Kontsola horretan erregistrata dauen edozein erabiltzaileek jogatu halko du kartutxo digital horretan, oinartien egin moduen. Baina kartutxo virtualak ba fisikoan moduen funtzioneko dabela azaldu dabe Nintendotik. Hauek kontsolan sartute edo kanporatute. Horako menu bat dekogu, kartutxo digital horrek kontsolan sartzeko, kako txartien, eta horrek kanporatateko edo ekutetako, ez? Kanporatutako kartutxo virtual horrek partekatxie da, apurbet, ezaugarri berri honek ekarriko daben barretxasun izango zana. Orduen, badibidez, erabiltzaile berberak dekon bigarren Switch kontsola baten edo hirugarren Switch kontsola baten, sartu aldugu kartutxo virtual hori. Berez, barriro, oinartien einalzan gauza bat, ez? Gitxi gora bera. Interesatzena da, kartutxo virtual honek familiako kideekin partekatzena aipatu dugu moduen. Nintendon erabiltzaileen familiarteko taldiek sortu halko duguz, Steam Family zen, hori ideia berbera. Sortxiki degonako dire geizenaz, eta bakide horren artien partekatzeko aukeri egongo da, ez, joku honek. Kontsolak ondoan egon bierko dizela da okerrena, bai, aldotxagu bitxi, nik aritz zuriako nontzun itxi joku eta adibidez, baina batera egon bierko ginen, sare berera konekteta. Hori da, momentuz. Hori oso ondo ez dut ulertzen fizikoki on beharrana. Azkenin mugatzeko bidie baino, ez deko besterik. Bai, baina, esanet, ulertzen dut zertako iten duen hori jendeak ez dezan egin familiakoa izan gabe 8 pertsona juntatu munduan toki ezberdinetan daudenak eta elkarrei pasatzen ustea, ibiltzeko, ulertzen dut. Baina Nintendo nik usteet, hori pirateria ez da, baina, olako trukillo, nik uste Nintendo olakoan gauz kontra galduta daukala bere plana, ze ateratzen dituen kontsolak segituan piratatzen dituzte, eta ez da izan puntutaraino hori benetan abantai handirik aterako dion fizikoki alboan egon behar izateak. Baita, ganera badauz moduek hori mugatzeko, ez? Steamek berak etxen dugu adibidez, IP bidez, kubisok herrialde desberdinetan, edo batzutan, hasta herri desberdinetan bizi eskero, ja ezin dutxut nire familia gehitxu. Baina beste danak normal funtzionetan dugu. Orduen ikustot komenigartzeko dala berez, mugatu nahi oso, ez padekogun IP bera edo ez pagauzen herri berien, ezin gara izen familiako kidiek. Baina gero itxi jokuek normal partekatzen, ez bat abesti sare berien konekteta gotie eta dana mugak izeti, ez? Azken finean rollo da. Edo gutxienez, lehen aldian familira sartzen zeanean, hor bai fizikoki alboan egon behar izatea, eta ero hortik aurrea ja online guztia. Ze ez dezu, jende askok eta gaztetxo askok igual, lehen guzuekin edo partekatuko dituzte jolasak. Jolas bat aldatu hor duen bakoitzean, herri ezberdinetan bizi baia, mugitu beharra izatea, egintzezu behin autentikazio hori egitea, eta listo. Hau esanik, seguru nago, YouTubeetik aterako diala moduak, bi kontsolak, naiz eta toki ezberdinetan egon, bi sare berdinean bezala emulatzeko daudela egiteko. Eta hortaz, behin erramenta hori, porque pentsatzet wifi-a bakarri behituko dula. Ez dula, ez dakit, konexioak NFC-a goten da, edo Bluetooth-a, edo ez dakit oie behituko ditu, pero interneta wifi-a bakarri baldin bada, segituan aterako diote modua juntatzeko hortaz. Nahi dut zait dela bizitza komplikatzea beharrik izan gabe.
Bai, norbait edeko hemen zalantzi, ia alboan egotiena behin bakarrik ez aldan, eta neu horrean ingurun egon nintzen ez, informatu gurien, eta egiz da ez dauela oso argia saldute, baina, printzipioz ez, jokuek bidaltzerakoan, kartutxo virtual honek partekatzerakoan, sare berera konektita egon behar zarela aipatzen da Nintendo webunien. Gero igual hori aldatuko da bela, edo ez da horan izango, ez dakitz, baina printzipioz dekogun informazioa hori da. Hori kartutxo virtuala bera partekatzen dugunien, zelan ez guk jokatzeko, erabiltzeko aukeri galduko dugu, bestikiteko bitxartien. Naiz eta sortziki den arteko familize sortute eukin, ezingo gara bili joku bera hainbat kiden artien aldi berien partekatzen. Baina, halako epemuga edo, amaiera badeko alokairon entzat, ez? 14 egun bi aste da topia, bidaltzeko kartutxo virtual bat. Gero ez dakitzatena, egongo dan, behin epemuga hori paseta, guri edo Javieri buelteko jako kartutxo virtuala automatikoki. Ez dakitzatena, gero halako itxarote denpora bat, edo zer egongo dan, barriro partekatu ahal izateko hori bestotuzte zehaztu da benik. Bueno, nik usteet ateratak publiko egiten danean jendean esperientziatik informatuko gehala. Baina, ez dakit. Bai. Informazio oso Apirilbuk. Hori da. Apiril bukaeran helduko da berez, utxkotxolatara, orduen, suposatzet, ja laster, hasiko dizela informazio gizago moten. Baina, ia, bai emoten dugu dala alde batetik, hori, zerbitzu oso interesgarri ze, oso erosoa, baina egize da, baina hartien be, egon dela modue, antzeko gauzak eitzeko, erabiltzaile berberagaz jokuek partekatzie posible esan, erositxeko edo oso jokuek. De hecho, guk, ez da gure tailertarako da hori zibera itzen dugu, hainbat suitziteko guz, baina erabiltzaile bakar bat. Eta normalien konektita gonezkero bai mugatzen dutxun, ez duen jolastu joku berien, aldi berien. Baina offline edo gazkin moduen edo espazen oztopo handiri jartzen, orduen kitxigora bera da, saltzen dabiz hori aldala inoin, lehendik beha inalzanien, eta aldi berien beste mugatxu batzuk edo beste estopotxu batzuk jarri dabez. Nintendo izaten. Ez da inongo Bai. Eta, direktagaz bukatzeko, alde batetik, Nintendo Today aplikazioa aurkeztu dabe, dala besterik barik, euren prentxabarrak, edo, prentxabarrak bez, esken informazio oso simple, modu simplein aurkezten dabe, baina Nintendo albiztiek partekatzeko modu ofiziala izango zena, doako plataforma bat da, Androiderako eta iOS-erako, eta berez, printzipioz, Twitter edo isa bezalako sare sozialan gandik urruntzeko asmoagaz, jarri dabe martxan. Momentuz, albiste handi bet jaso dugu bertatik, eta da The Legend of Zeldan filmie, ja, ezagutzen genduene. 2008ko martxoaren 26-en estrenatuko dala. Ez dakigu beste zer, hori bakarrik iragarri da beholako bidizio motz baten bidez, baina, dati ebentzet badeko guia. Bakizute, albistean nahi duzute jaso, hori behi euskeraz ez duzute izango, hortarako gemerauntzia.eus, eta hori izango dituzuen Nintendoren albisteak euskeraz, eta gainera landarrek oso azkarri idazten ditu, oia, beraz, guretzat ez da plataforma erabilgarria. Hori da. Baina, albistek aipatut eta beste informazioa, izan behar dugu, etxi, apirilaren bizen urrengo direkta datorrela, esan dugu moduen, Nintendo Switch bizen aurkezpena izango da, arratsaldeko 3:00, eta printzipioz gubaldetik, Twitchen egongo gara barriro, zuzeneko jarraipen hori eitzeko. Hori da. Hemen izango dituztu zuzenean emititzen, eta, lehenengo iritzi edo itxura ematen dioguna informatzen. Beraz, animatu osteguna ez, Lander, ez nahizu? Etxi asteazkena. Asteazkena, barkatu bai, asteazkena. Hori da. Nintendo albo atera utziz, Ubisoften albiste batekin gatoz, baina ez da Assassin's Creed Shadowsen ingurukoa, ez bentsat zuzenki lotuta. Ze, azken aldian, genekin Ubisoft ez zegoela momentu egorik honean, eta estabilitate oso hona atzaukela, eta Tencent atzetik, jabazen akzio duna, baina Tencenten pixu hori aipatzen zen, eta, paus hori egonda, aste honetan jakin, pasaden astean jaki izan behar genuen. Eta, azken finean izan da, Ubisoft enpresak talde subsidiario bat berri bat sortuko du. Bertan, Tencentekin batera sortzen duten gauza bada, eta beren
Ubisoften IP frankizia handienak subsidiera horrek eramango ditu, adibidez, aipatu berri dugun bezala Assassin's Creedak, Far Cry eta Tom Clancy's Rainbow Sixak. Kasik ez izan daiteke Ubisoften hiru pelota handia diala, ez? Salmenta eta ekonomikoki behintzat, ala zango nuke. Bai, asko batxi ganera. Bai. Hortaz, hoiekin gehatuko dira, hau da, Ubisoften parte izango da, ez esan dugu bezala subsidiara da, baina esan daiteke erabatean Guillemoten oraingo direkzio horretatik kanpo geratuko diala, edo, bueno, aparteko zerbait, gero komentatuko dugu zeatik. Nola gauzatuko da traspasa hau? Lizentziekin batera, obviamente, frankizia bideojokoa sortzez eta garatzez arduratzen diren taldeak hartuko ditu Ubisoften subsidiera honek, adibidez, Ubisoft Montreal, Quebec, Sherbrooke, Saguenay, Barcelona eta Sofia kudeatuko ditu, beraz, bere garaien aipatzen Ubisoftek izugarrizko sede pila dauzkela munduan, horietatik 1, 3, 4, 5 eta 6 hartuko ditu subsidiera honek, eta inbertzio bezala guztira subsidiera hau sortzeko 4.000 milioikoa egin da, bastante handi erutze zaiten da subsidiario batei deitzeko zerbait. Tencentek inbertzio horren 125, hau da 1.000 milioi jarri ditu, 1.160 milioi eskainizkio Guillemot familiari. Azpitalde hauek Ubisofte royaltiak ordainduko izkiote, aipat ditugun hauetan, frankizia hauetan, Assassin's Creed, Far Cry eta Tom Clancy's Rainbow Six. Eta beraien esanetan aldaketa honekin, Yves Guillemotek esaten du atal berri bat sortzen dela Ubisoften entzat, espero utela jokoen garapena bizkorragoa eta baita ere handiagoa egitea, leheno izaten aizian kaleratzeekin handiegia ziela, orain berriz handitzen ez da mezuko erente osoa desde ematen azken aldian. Eta, banikun Ubisoft arazolarriekin dabiela, naiz eta Assassin's Creed Shadowek ondo funtzionatu zazi dela. Igual PC-en errendimendu arazo batzu dauzka, hortik ikusitut eta. Baina, bestela notaen arabera eta publikoaren hitzean arabera nahiko ondo atera da. Eta, hau esan beharra Lander, egia da, nik iritziak eta komunitatenak eta sare sozialetan eta ona entzun detela, baina niretzat termometro bat izaten da Twitchera sartu eta zenbat zuzeneko dauden ikustea, eta nire jarraitzaetan ia inor edo inor ez da jokatzen. Osea, hori oso kontraste handia egiten zait, ze iritzi ona daude, baina inor ez da. Baina, salmenta onak izan ditula entzun genuen, ze garatzaile bat jolas honetakoa Shipirion Telegram taldekoa da, eta postu ginen, salmenta onak izatea, eta Japoniako grafikoki portentoa da, atera denen ikusi da eta espektakularra da jolasa. Baina... ez da bezala aipatu salmentak, baina berez, 3 milioi jokalarizek gainditu da bezala aipatzen da. Ubisoften aldetik ganera, osea, ez dire izugarrizko salmentak, inundik nora bez, batez behalako frankizia handi baterako, baina nahiko ondo dabil, hori bai. Bai, eta ez da, zaten genuna ez, porrot bat ezin du izan jolas honek, ez dela ja Ubisoft oso erterari gaeko kallejoi baten sartzen zalako, eta ez genikelako. Alare komentatu etena leheno. Osea, amendik alabizte positiboa daukau, eta Ubisoftek, Yves Guillemotek esaten du subsidia honekin bizkortzea eta astea dela helburua, baina ezke azken aldean kaleratzek ikusi ditugu, talbez berdinetatik 500 bat langile kanporatu dituzte, eta gainera jartzen zen eskusa edo arrazoitakoa zen garatzaile gehiago zaudela proiektuetarako, eta hortaz, ezke mezu oso kontradiktorioa da, eta hemen Landarrek ipini dit, eta alde batean irutzen zait, ala izan daitekela, mugimendu honekin emate dula Guillemot anaiek behaien frankiziarik arrakaztuetzen nahi lotuta utzi nahi dituztela enpresa potente batekin, Tencent, oso potentea dana,
Eta gainera, pixat dabiltzela bila, beste akzioun eta inbertsorengatik pixat alde egitea. Irakurketa bat hori izan daiteke, eta izan daiteke, eta espero eta hau izatea, baina beste irakurketa bat eginik ikustet Lander posible dena, nahioko nukena ez ala izatea, baina dena akzionistek eta inbertsorek esan diotela hauei ja juteko batipat behi sagratu hauek, hiru saga hauek esan dituguna potenteenak ja usteko hoiek, Tencent edo hartzeko bere eskuetan, eta Ubisoft geratu daiela jolas txikietekin, adibidez Prince of Persia edo horrelakoekin. Hoiek, ez dutena garapen eta kostu ekonomikoa handirik, eta hortik ere ez dena espero irabazi handirik egotea. Hortaz, nahiko nuke jakin, Guillemot anaiek egin dutela pauso hori ematea, ikusita azken aldian beraien kudeak eta etzela eri ona izaten, baina zalantza daukat nik proposatzenetan bigarren kasu hori ezote da. Ja, azken nik uste dut, hori, ez da ikusi zen dugu liskarra handiz eta bezala sortzen, akziodunen artien eta Guillemot familizen artien. Baina, gero, Guillemotek ez da gure itxi Ubisoft inundik inora bez, eta betiko dabe borroka hori eurekaz. Orduen, igual izelekela bide bat, modu oso alegal eta oso soro baten beste enpresa subsidiaria sortzen dugu, eta gure frankizirik handizenak. Bertara, egizan erokeri beda, idei bera da, ez dakit ze ondorizo halko da bezan eukin. Eta hori da, urrundu dizela, apurubete frankizi honek euren esku geratzeko asmo horregaz, eta Ubisoft popatik hartzen badoa, igual, honek euren babespien jarratzen da bela, frankizi handi honek. Orduen, auskalo, zein izendan jatorri zen, nundi datorren kontua odana, ez dut uste holan porrolan inoz jagingo dugunik. Baina, deslogo bai, mugimendu beretan solo bat, entzuten gendule zurrumurrukaz eta hau pasea alzala, bai, eski, ondi izto zinezten. Eta jarretxo inberko da, eta zelan eta egitzen dut ziren, bai, sagari, printzipioz esan egon bierko zer aldaketan dirik, estudizak berbera dire, naiz eta beste izen batuko da ben, eta hori dana. Orduen, printzipioz bardin jarraitzu bierko bien, baina etxeran inberko dugu momentuz. Ikusi beharko da zeinek agintzen duen estudio subsidiario berri honetan. Nik uste ez dietela edo kenduko ziala Guillemotak bihaien zuzendaritzatik, eta nik uste Tencentek hartuko dula aspektu jokoen zuzendaritza direktiboa behintzat. Ja, ez dakit. Nik uste bentsat Guillemotak ez da kendu gureko hortik, eta igual Tencentek gazoki daben tratu hori zengo zala, eurek agintze jarraitzu, baina Tencentek irabazi zen zati handi betero, ez dakit. Ja, hori oso arraro egiten zait publiko egingo dutenik, beraz. Ja. Bizi beharko geha zurrumurruen munduarekin. Hori da. Ritz, nahi baduzu, hori da. Euskarazko jokoa aipatu dugu eta hori gabe bintzat ezingo dugu amaitu, ez? Hori da, ganera justu Assassin's Creederi buruz ibi garela, Shadowseri buruz, dala Japonian girotzen dan bideojoku barri bet. Antzeko girotzi dekon beste joku bat ekarri dugu, ze euskeraz jolastu lehitean betik aurrera Shadow Tactics, Place of the Shounen. Ez paduzu zagutzen berez dala 2016 estrenesan Komandos estiloko bideojoku bet, balorazio izugarriz biltzen da bezena Steam plataforman ganera. Oker espana bilen, ez dut izango obien baloreta dauzen jokuen artien, ze aizko dauz rango horren barruen, baina uneko 91 daudeko balorazio positiboa nago lako zuzer, joku bet, bai ala bai, metxe proben bierdana, bat ez be genera guztetan badatzun. Segundo, da izilpe taktikoa deritzena oinarri hartzen dugu, baina aldi berien, samuraisek eta ninjak nasteta erdiaro japoniarreko girotxigaz, estrategia kutsu bategaz, izilpi ez, hainbat mekanika nazten deuz. Igual, Landar, berez, publikoan entzat ez duna general zautzen, esan daiteke nahi okurretzen zain entzat, Komandos mitikoa bezala, baina Japonian kokatuta, ez? Hori da, Komandos, Desperados, da hainbat joku deko guzolakoak, exactamente hori da, ez? Girotxe eta mekanika horrek hartzen deuz, Japoniar girotxe hori emoteko naiz eta bera enpresie, ez da Japoniarra, Mimimi Games
estudizo alemanan joku be da, 2023 desagertu izan estudizo bat, baina egiz izan hainbat joku oso on garatu da bezala euren ibilbidean. Eta bueno, Gamer Launchen komunitateko TFE bideojokusaliek bere kabuz hartu du euskaratzeko proiektua. Dinonez, Shadow Tactics Unity garapen motoriega sortuta dauen bideojoku da. Eta zorionez badekogu, horko joku honetako baliabideek eta testuek ataratzeko erramintak. Gure komunidadien Ibai Josegaitzik ondo ezagutzen dugun UAB-a erremintzi erabili dugu, testu banak atara eta horrek aldatzen hasteko. Dinonez, Google Translate erabili dugu, testuek bera euskaratzeko, baina gero horren ostien berak hartu duz testuek, txukundu, errepase eta ondo implementetia arduratu da. Eta hau dana esan da, zelanez, itzulpenak bakarrik PC-ko bertxinoan funtzionetan deuz, Shadow Tacticsen PC-ko bertxinoan, baina bentset Steameko zein GOG-eko bertxinoak eta Windowseko zein GNU Linuxeko bertxinoak kontuten hartu deuz, euskeraz jolastu ahal izeteko. Fitxategizek, pausodanak, jarraibideek itzultzeko eta Gamer Launchen zein TFN webgunien topeko duzuez. Eta hori, ni bilin nintzen, oin urte asko, Shadow Tacticsen, egiz izan oso txarran azalako jokuetan, baina justo girotxiegaz eta ganera komandos estiloko joku izan da, askorak hartzeozten. Eta benetan, asko merezi damen joku beda, barriro, bai ala bai, probe bierdan horretarikoaz, oso mekanika sakona deko, historizon nahiko landue, apurtxo dut, urte batzu berandua, Augusto Pineta gota batien alako espantzino moduko bat jaso ban, soki ikusteko zelako ingerra okiban joku honek, baina bai ala bai jokatu berko barriro, ganera rematatako gogeno paritxuen bien oin urte batzuk, orduen doako jokuek hartzeko itxuri badeko zuen buelte barriro gogeko liburutek ere, igual horti deko galdute. Eta bestela be Steamen oso merke egoten da, zagoneke posturu baino gitxia balitzo da bezan joku bedala, osake mon begiradatxu bet, eta ia erakartza zaitxuen. Hori, gure partetik eskerrik asko TFE lan hau hartzeatik, eta hau ere zango nuke Lander, genero hau ezken eukala gure liburutegian, ez? Bueno, gure liburutegian, euskaratutako jolasen liburutegian. Ez egize da, Aragami bi, igual, estil horretakoa da azaleke, baina gehiago aksinozkoa hirugarren pertsonan eta. Baina ez, bestela isilpe joku gitxitzu dauz, eta estrategia arloan bentsetolako denbora realeko aksinora bideratutako estrategia arloan, nahiko gitxitzu dauz, bai. Beira, albiste bikaina. Eta bueno, maitzeko bi albiste motz-motz dauzkau. Bat, alde batetik Monster Hunter Wilds, kasi bi aztetik behin dakarki eguna. Bakizute, jada jolasa aterata dago, eta bueno, alako eskuan... Kapkome moduen, ez? Noizien behin bota, goza barrize bota eta txapien ez da. Lehenengo egunen eraketa aurkeztu dute, mustro berri batzuk eta erakutsi dituzte, apirila 4an estrenatuko da, beraz segituan, jolasa atera segituan. Ez dakit, Lander, komentatu dute debaldekoa edo ordenpekoa izango den? Bai, debaldekoa da, misutxune deitzen den mustro bat gehitzuko dugu, baina igual hori baino interesgartzeago da, iztarizen bilgune bat egongo dela, HUF modukoa. Berez, joku Monster Hunter gehitzenak dekien ezaugarri bat dela, baina oingoan faltezan, eta, atxaden ez hori txukuntzen ibil dire, ze asmoa da etorkizunien, bertan eduki berezizek eta bestelakoak gehitzen juti kooperatiboan gozatu alizeteko. Beira. Zaleak ziotenok, zirati daukazute eduki gehiago. Berez, Lander esan duztela, beste jolazak bazaukatena. Igual lehenengo unetik etzion aukera ekartzea, baina neko azkarrekarri dute, beraz. Eta gaina debaldeko adima da, ez dago kejatzeko. Eta bestalde, aurrekoan aipatu genuen kodesintaxek atera da Taxania, geogezerkoa bildurtu dira, eta, katxondean esatet, obviamente ez dira bildurtu, baina egia da, Taxaniak exitu totala izan dula, zerbitzerek itxi behar izan zituzten jende gehiek izegolako jolasten, eta hori guretzat izugarri pozgarria da, ez hori entzutea. Baina, GeoGezerrek ere alako salto bat ematen du, orain arte beti nabigatzailean jolastu ahal genuen, baina, Steamerako bertsio bat aterako du, apirilean, ofizialki. Pentsatzet bere, ez dena, nabigatzaiko interfaz batean ibiliko, baizik eta bere kliente propioa izango dula. Eta, bakizute GeoGezerrek ere, Taxaniak egiten dau
kun bezala orain dela denbora batetik, jada ez da soilik zeure bakarrik ibiltzeko zerbait, baizik da eguneroko txapelketatxoak eta e-sport moduan ere jolatu ez dakizu, beraz. Nahi da zutenak aukera aukezute GeoGezer ordenagailuan Steamen ibiltzeko. Eta, beti bezala, Taxania itxi intzituzten zerbitzereak, ez da, berriz ireki dituzten, Lander, baina, Ez, usto desetz, berez, dinoenez, milaka erabiltzaileek izena emon biela, osea, benetan beharrakazti lortu biela, eta hori ikusitza purbet azpiegiturio hobetzeko eta jaso da bezan kritika edo bekuntza batzuk sartzeko asmoa dekila aipatu bien kode sintaxetik. Hemen zaion gobea hobekuntza hoiena, pozgarria da, egunean behinek zaukaten exitu hori berriz errepikatzea, eta hori opa diogu zerbitzariak eta behar bezala jarri, eta etorkizunean, etorkizun opara bizan dezatela. Hori da. Eta, gaurko saioa jada joan zaigu. Urrengo baina imaginatzen zuten bezala Nintendo Switch berriaren aurkezpenatik izango da kasi monotematikoa. Eta, berriz gogoratu, asteazken honetan, arratsaldeko Lander ordua? 3 izango da. 3 izango deula Nintendo Switch 2aren aurkezpen ofiziala zuzenean ikusi izango zute Gamerauntziako Twitch kanaletik, beraz, hor izango dituzue. Eta hemen txatean egon zaiten guztioi, Norbait, Erikosin, Ate, eta beste guztioi, ez dakita azten nahizen, baina ez? Bazkarrik asko, etxeetik entzuten gaituzuen guztioi ere bai, eta baita ere podcast podcastetako plataforma besteetako guztiei. Eta Lander zuri ere, gidoia iteatik, astero bezala, eta urrengo aste arte, agur? Hori da, etornaztien gatuz bueltan.